Kaixo, bideo honetan beste bi ariketa gehiago egingo ditugu jarraitasunari buruzkoak. Lehenengoa proposatzen dizuet hor daukazue idatzita, eskatzen duena da kalkulatzeko A eta B parametroak funtzioa jarraia izateko. Orduan, ikusten duzuenez, hemen badago A eta B badaude A eta B parametroak eta kalkulatu behar ditugu funtzioa jarraia izateko, bale? Orduan, hasieran ikusi behar duzuena da zein den marrazkia tarte bakoitzean. Tarte honetan, menos infinitotik 0 punturaino, funtzioa izango da parabola ahurra eta jarraia izango da parabolak beti jarraiak direlako. Bigarren tartean, 0, bat tartean, funtzioa zuzen bat izango da, eta izango da gorakorra A positiboa bada, eta beherakorra A negatiboa bada, baina jarraia izango da beti. Eta hirugarren tartean, bat puntutik infinitoraino, funtzioa da I berdin bi, eta hori da zuzen horizontala. Txarto marraztu dut. Bueno, hartuko dut erregela marrazteko. Vale. Orduan, I berdin bi da zuzen horizontala, eta orduan marraztuko dugu, hemendik. Hau da, I berdin bi funtzioa. Vale? Horizontala da. Dena den, zuzen bat da, eta orduan jarraia izango da. Vale? Bien. Orduan, hiru tarte hauetan funtzioak jarraiak dira. Orduan, hortik ezin dugu atera parametroa. Vale? Orduan, ikasi behar dugu zer gertatuko den 0 puntuan. Vale? Definizioa erabiliko dugu. Kalkulatzen dugu funtzioaren balorea 0 puntuan. Ordezkatzen dugu berdintasuna dagoen tartean. Osea, A bider 0 plus B. Hau da, B. Kalkulatzen dugu limitea x 0 punturaino hurbiltzen denean ezkerretik. Hau da, isa 0 baino txikiagoa denean. Orduan, ordezkatzen dugu lehenengo tartean. 0 berbi plus B bider 0 minus bat. Hau da, minus bat. Eta kalkulatzen dugu limitea x 0 punturaino hurbiltzen denean eskumatik. Orduan hori da isa 0 baino handiagoa denean. Kasu honetan izango dut A bider 0 plus B, izango da B. Vale. Orduan, jarraia izateko lehenengo tartean x 0 puntuan, B izan behar da minus bat. Vale? Orduan, atera dut ja lehenengo parametroa. Vale. Orain, egingo dut gauza bera, bat puntuan. Kalkulatzen dut funtzioaren balorea bat puntuan. Ordezkatzen dut berdintasuna dagoen tartean. Izango da, bi. Kalkulatzen dut limitea isa bat punturaino hurbiltzen denean ezkerretik. Ordezkatzen dut bigarren tartean. Izango da A bider bat plus B. Hau da A plus B. Eta kalkulatzen dut limitea isa bat punturaino hurbiltzen denean eskumatik. Isa bat baino handiagoa denean. Orduan azken tartean ordezkatuko dut, izango da bi. Orduan, funtzioa jarraia izateko tarte horretan, A plus B izan behar da bi. Baina, badakigu, aurreko tartean edo aurreko puntuan kalkulatu dugulako, B minus bat dela. Orduan, ordezkatzen dugu B, A minus bat izan behar da bi, orduan A izan behar da 3. Vale. Gogoratu, funtzioa izan behar da jarraia beti. Orduan, lehenengo puntuan lortu dudana, erabili behar dut bigarrenean beste balorea kalkulatzeko. Vale? Orduan, f de x jarraia izateko, zer gertatu behar da? Pues A izan behar da 3, eta B izan behar da minus bat. Eta horrekin
bukatu dugu ariketa, bale? Funtzioa jarraia izateko, A izan behar da 3, eta B izan behar da -1, bale? Bukatuta. A, 3 eta B, -1. Oso ondo. Bale, beste ariketa bat. Eta ia da, ariketa bukatzeko gaia, azken ariketa, bale? Bueno, kasu honetan ez dago parametrorik. Esaten didate ikasteko funtzioaren jarraitasuna, bale? Orduan, badaude bi tarte. Lehenengoa da menos infinitotik 0 punturaino. Bale, zer gertatzen da tarte horretan? Tarte horretan funtzioa razionala da, bale? Zatikia dagoelako. Orduan, razionaletan, jakiteko ia funtzioa jarraia den ala ez, B-ekoa berdin 0 egiten dugu. B-an 0 diren puntuak ez-jarraitasun puntuak izango dira. Orduan, hau izango da bat, x más minus bat. Orduan, bi puntu hauetan funtzioa ez da izango jarraia. Baina, kontu zibili behar gara. Igual puntu hauek ez daude ikasten ari garen tartean. Bale, orduan, x bat puntua ez dago menos infinito 0 tartean. Bale? Menos infinito 0 tartea da tarte hau. Eta bat dago hemendik. Bat dago kanpoan. Orduan, kasu honetan, x bat puntuan ez dugu kontutan hartzen. Ez dugu kontutan hartzen. Gurein tartean ez dago. X minus bat puntuan, bai, badago gure tartean. Orduan, hau, bai, kontutan hartzen dugu, eta orduan, menos infinito 0 tartean, f de x izango da jarraia menos en el minus bat puntuan. Vale? Bien, orain ikusiko dugu zer gertatzen den 0 infinito tartean. Tarte horretan, baita ere, funtzioa razionala da. Orduan, ez jarraitasun puntuak ateratzeko, B-ekoa berdin 0 egiten dugu. Vale? Kasu honetan, ebazpenak dira berberak, más minus bat. Eta orain, konprobatu behar dut, ia ebazpen hauek dauden ikasten izen tartean. Vale. X minus bat puntua ez dago 0 infinito tartean. Zeba dago 0 hemen, infinito hemen, eta minus bat dago eskerrean. Orduan ez dago sartuta nire intervaloan. Orduan, kasu honetan ez dut kontutan hartzen ebazpen hori. Ez dut kontutan hartzen. Vale? Eta x bat puntua, a ber, ezabatuko dut, hau, ez zegoen ezabatuta, vale. Eta zer gertatzen da x bat puntuan. X bat puntua, bai, badago ikasten ari naizen tartean. Orduan, hau, bai, kontutan hartzen dut, vale? Total, tarte honetan, 0 infinito tartean, f de x izango da jarraia menos bat puntuan, vale? Ze x minus bat ez dut kontutan hartu, nire tartean ez zegoelako, vale? Bien, eta orain ikasi behar dut zer gertatzen den x 0 puntuan, ze tartea aldatzen da puntu horretan, vale? Hau egin duguna betikoa, vale? Orduan, kalkulatzen dut funtzioaren balorea 0 puntuan. Ordezkatu behar dut berdintasuna dagoen tartean. Osea, izango da goian, vale? Orduan, izango da 0 berbi, zati 0 berbi minus bat, hau izango da 0 zati minus bat, 0. Vale, kalkulatzen dut limitea, x 0 hurbiltzen denean eskerretik. Orduan, ordezkatu behar dut lehenengo tartean, honetan, vale? Orduan, limite izango da aurrekoa, 0 berbi, zati, 0 berbi, minus bat. 0 zati, minus bat, 0. Vale, kalkulatzen dut limitea isa 0 punturaino hurbiltzen denean eskumatik. Orduan, orain,
ordezkatu behar dut bigarren tartean. Eta izango da 0 zati 0 karratu minus bat. Hau da 0 zati minus bat, 0. Orduan, kasu honetan, funtzioa jarraia izango da, x 0 puntuan funtzioa jarraia izango da, hiruak berdinak direlako. 0 izan dut beti. Orduan, zein da nire ondorioa? Joango naiz gorantz, lehenengo tartean funtzioa ez da jarraia izan minus bat puntuan, bigarren tartean funtzioa ez da jarraia izan bat puntuan, eta hirugarren kasuan 0 puntuan bai funtzioa jarraia izan da. Orduan, zein izango da nire ondorioa? F de x jarraia izango da zenbaki erreal guztietan, minus bat eta bat puntuetan. Eta honekin bukatu dugu. Orduan, kasu honetan ez zegoen parametrorik, baina tarte bakoitzean bazegoen funtzio razional bat. Orduan, aplikatu edo ikasi behar dugu jarraitasuna dakigunarekin. Eta kontuz, ez jarraitasun puntuak gero konprobatu behar ditugu tartean, ikasten ari garen tartean daudela. Honekin bukatu dugu jarraitasunari buruzko gaia, blokea. Igual nahikoa izango da, ze ariketa pilo egin ditugu, bideoetan dauzkazue, eta, espero dut ondo ulertzea, bale? Beste bideo batzuk egingo ditut hurrengo gaian, deribatuei buruzkoak, eta gustatuko zaizkizue pilo bat. Agur, eskerrik asko.